Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur platoan izango ditugu alde batetatik Paul Bilbo, Kontseiluko idazkari nagusia, eta Madrilen egin zuten agerraldia arituko da, baita ez hizkuntza eskubideetaz ere. Eta beste alde batetatik Aitor Agirrezabal etorriko da, Atortxurrokeko antolatzailea, eta abenduaren 28an egingo duten jaialdiaz hitz egingo dugu berarekin. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera goaz orain. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titular nagusiak dioenez, Nafarroak 3.666 megabatioraino handitu nahi du energia garbien potentzia. Horretaz gain, Txibitek aurrekontuen negoziazioak Navarra Suma eta Euskal Herria Bildurekin optimismoz daramatzala ere aipatzen da azalean. Argazkian, Nafarroako Orkestra Sinfonikoak Nafarroaren egunean gazteei egiten diela leku dio. Portada honen eskuineko atalean, bestetik, ERZ-ek Sánchezek lasaitzen duela dio eta gobernuen arteko elkarrizketa ezartzen duela inbestiduraren atzean. Horretaz gain, Maiak Asironen proiektuak desegiten jarraitzen duela irakur dezakegu, baita Iruñean epaitu dela Tour de la Manada faltsua iragarri zuen pertsona. Bukatzeko, Elkarte Fundazioak 15 urtetan 2.500 pertsona baina gehiago formatu dituela esaten da egunkari honetan, eta kirolarloan, akten arabera, ausartegi aritzegatik pilatzen dituela txartelak tximik. Diario de Navarrako azalarekin jarraituko dugu orain. Titularrak horrela dio. Nafarroako 320.938 etxe bizitzen ia laurdena ez da ohiko erresidentzia. Argazkian berriz, Nafarroak barneratu, insertzio laboral osoaren alde, irakur dezakegu. Azalaren goiko aldean, aeroportuan antibiotiko eta potentziadore sexualak konfiskatu direla esaten da. Bestalde, azalaren azpiko zatian, ordenantza betetzen ez duten bizikleta eta patinetei isunak jartzen hasi direla dio. Baita parlamentak, Tribunal Konstituzionalari iseka egiten diola inbestidurako negoziazioak ematen ari direlarik. Bukatzeko, kirolari eskaintzen dio tartea Diario de Navarrak. Osasunaren inguruan honakoa dio. 602 egun historia gorritxorako. Eta bukatzeko, Miguel Indurainek 2008ko Titan desertean parte hartuko duela aipatzen da. Gara egunkariarekin goaz. Azaleko argazkian, Aitamariren porturatzea ageri da. Berago, albiste nagusia irakur daiteke. Euskal Herria Bilduk lakuaren kontuak ez ituntzeko aitzakiak desegiten ditu. Horretaz gain, urtarrilaren 30ean pentsio eta enplegu duinen aldeko greba izanen dela esaten da azalean. Bestalde, egunkari honen barnekaldean aurki daitekeen kronikaren esaldi bat ere azaleratzen du. Horrela dio, biktima desberdinek bat egiten dute egia eta empatiaren beharrean. Azalaren azpiko zatian aldiz, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta patronalak aurre akordioa lortu dutela dio, 2 eguneko greba egunen aurretik, eta greba bertan behera geratuz. Berria aztertuko dugu orain. Titularrean, urtarrilaren 30ean izango den pentsio eta bizitza duinen aldeko greba azpimarratzen du. Argazkian, aldiz, Aitamari ontzia portu seguruan sartu dela dio berriak. Horretaz gain, estatutu berriaren adituek bihar berriro bildu behar dutela dio. Testua ez baitute itxi. Kataluniari ere eskaintzen dio tartea azalak, eta honela dio. Parlamentuak autodeterminazioa babestu du ostera. Sabino Kuadra 78ko Sanferminak gogoaneko kidearen hitzak ere azaleratzen ditu berriak, eta honako esaldia irakur daiteke. Espainiako estatuaren krimenak hutsegitez edo salbuespenez mozorrotuta, inpunitatea betikotu dute urtez urte. Bestalde, ekonomia arloan Hong Kong eta Macau integratzeko asmoak aipatzen ditu. Eta bukatzeko, Bizkaiko metalgintzak oinarrizko itun bat egin duela, greba ezeztatuz. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak, Maiak Iruñeko udaletxeko ezkaratzean borboien armarria ezarri duela dio, 16. mendeko Iruñeko ikurra zegoen lekuan. Horretaz gain, gaur aurrekontuak adosteko asmoz, Txibite Euskal Herria Bildu eta Navarra Sumarekin bilduko dela ere jasotzen du orrialde nagusian. Bukatzeko, Navarra Sumak hiriartea kultur proiektua bertan behera utziko duela dio komunikabide honek. Ikus dezagun orain zein izango den gaurko eta biharko eguraldia. Gaur, azaroaren 27a, hegoaldeko haizeak indar pixka bat galduko du, baina oraindik ere bizi ibiliko da. Tenperaturak behera egingo du eta asteartean irabazitakoa galduko du.
Hodeiak eta ostarteak ikusiko ditugu berriz ere, baina lehen eta azken orduetan hodeiak ugariagoak izango dira eta baliteke euri pixka bat egitea. Bihar, azaroaren 28an, giro bustiagoa espero dugu. Zerua oro har hodeitsu egongo da eta euri txikia egingo du. Gauean ordea, litekeena da zaparrada handiagoak botatzea. Mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin, eta arratsaldetik aurrera ipar-mendebaldera egingo du. Temperaturan ez da aldaketa nabarmenik espero. Gaur gurekin dugu Paul Bilbao, Kontseiluko idazkari nagusia. Kaixo. Kaixo. Zer moduz? Ongi, lanpetuta baina ongi. Hauteskunde hauen aurretik, azaroko hauteskundeen aurretik, Madrilen izan zineten, ez? Konta iguzu pixkat horri buruz. Bueno, aurten bigarren hauteskunde saioa izan dugu Madrilen, eta egia da, urtearen hasieratik alderdi batzuk hasi ziren nolabaiteko mehatxuak egiten, beraiek boterea erdietzi eskero, zenolako neurriak hartuko lituzketen gurea eta gurea bezalako hizkuntzetako hiztunen kontra, ezta? Ja esan zuten, gobernua eritzi eskero, estatuko administrazioan lan egiteko ez zala derrigorrezkoa esango euskara, katalana, galegoa edo jakitea, ez zala kontuan hartuko hizkuntza horien ezagutza. Auzitan jarri zuten murgiltze bidezko irakaskuntza bai Katalunian, bai Hego Euskal Herrian, eta orduan, iruditzen zitzaigun mehatxu horiei aurre egin behar zitzaiela. Orduan, kontseiluak baditu aliatuak, bai Aragogiraren, Asturieraren, Katalanaren eta Galiziaren alde lan egiten duten eragin artean, eta erabaki genuen horri erantzutea, baina ez horren beste halako mehatxuak egin zituztenei hitz eginez, ez? Badakigu horiek zer egingo duten, argi esan dute, kontua da besteek zer egingo duten, ezta? Esaten dute, beraiek ez direla eskuma, beraiek beste modu batez gobernatuko dutela, eta horrexegatik erabaki genuen beste horiei hitz egitea. Eta proposamen bat egin genuen, esan ez, zuek benetan ez baduzue eskumak bezala gobernatu nahi, hauek dira hartu behar dituzuen konpromisoak benetan herritarren arteko berdintasuna bermatzeko. Eta hori nolabait irudikatzeko agerraldi bat egin genuen non eta Madrilen. Eta aurkeztu zenuten hori dokumentu bat, ez? Zuen, nolako 6 engainamendu nagusi agertzen genuen, hizkuntza guztiei ofizialtasuna aitortu behar zaiela, lurralde osoan, herritarrek eskubide berdina badituzte, bete behar berdinak izan behar dituztela, gogoratu behar du gaur egun Espainiako estatuan badagoela gaztelania ezagutzeko derrigortasuna, baina bakarrik gaztelania ezagutzekoa. Esaten genuen justizian edo eremu juridikoan benetan iraultza egin behar dela, gaur egun ezinezkoa delako gure kasuan epaiketa bat euskara hutsez egitea eta hortaz beste eskubide batzuk urratzen zaizkigu. Halako 6 konpromiso jaso genituen eta esan bezala alderdi guztiei helarazi genien, ez bakarrik Hego Euskal Herrian, Galizian, Asturiasen, Katalunian, Valentzian, Balearu arteetan eta Aragoin. Eta ze erantzun jasotzen duten? Alderdiek esan digute, kontuan hartuko dutela, eskerrak eman dizkigute, proposamen erazteagatik, batzuek harriduraz, askotan eskara hartzen, gaur egun, gure hizkuntzen erabilera baldintzatzen duten 500 arau baino gehiago Madrildik datozela. Alegia gaur egun, Madrilen, alegia Espainiako estatuko gobernuan eta gorteetan, horiek onartu dituzten 500 arau baino gehiago baldintzatzen dute Hego Euskal Herrian euskaraz ezin bizitzea, herrialde katalanetan katalanez ezin bizitzea, alegia. Orain, iruditzen zaigun, zeresan handia dutela hango instituzioek, eta beraz, hor aldaketak egin behar dituztela. Eta uste duzu aldaketa horiek egitea posible dela? Bai. Realista da gaur egun hori gertatzen? Bestela, alegia, aldaketarik ez badute, aldaketarik ez badagongo, esan nahi du, ez dagoela inolako desberdintasunik, beraiek gobernuan egon, edo eskuma gobernuan egon. Beste gauza batzuetan, une oro, ari dira ezaten, desberdin jokatuko dutela. Gizarteon gizatea bermatu nahi dutela. Herritarren arteko kohesioa bermatu nahi dutela. Hori guztia egiazko bihurtu nahi badute, nahitaezkoa da hizkuntzaren gaian ere, engaiamenduak hartzea. Eta uste duzu orain arte ez dutela egin? Ze beti esan
beti nahi izan dute desberdin. Oso modu erabetian. Esan bezala, hemen ahalbidetu da gaur egun 2019 urtean gaztelaniaren erabilera inposatzen duen 500 arau egotea. Inork ez dio behar bezala aurre egin gertatzen den inposizio horri. Bai, eta batean horrela 500 lege aldatzea. Bueno, baina zuke matriza edo oinarri aldatzen baduzu, horrek eragina dauka beste arau eta lege guztien. Ez da beharrezkoa legez lege joatea. Zuk esertzen badituzu bete behar batzuk gaztelaniaz den berezko beste hizkuntzei dagokienez, automatikoki hainbat arau aldatuko dira. Eta adibidez, gaztelaniaren beharrezkoa izatea gaztelania jakitea, uste duzu hori ere aldatu behar dela? Guk esaten dugu, begira, guk ez dugu esaten, gaztelania, derrigorrezko guk esaten dugu, gure kasuan, berezko hizkuntzak, berezko hizkuntzak ezagutza derrigorrezkoa izan beharko lukeela. Eta ongi ulertu da dira, hau esaten dugunean ez dugu esan nahi, hurrengo gunean euskara ez badakizu, Hego Euskal Herritik botako zaitugunik ez. Hori da modu bat, gaur egun gaztelaniaren eta euskararen, edo katalanaren, edo galiziaren dagoen desorekarekin amaitzeko. Zergatik, gaur egun askotan guri eskubidea aurratzen zaigu eta esaten zaigu gaztelania ezagutzeko derrigortasuna dugunik, adibidez, polizia batek geratzen bagaitu eta esaten badigu bere burua identifikatzeko eta aukesten badiogu baztanen, non euskara ofiziala den, legearen arabera guk eskubidea dugula euskaraz atenditua izateko eta atzilotzen bagaitu uste eta baiketa batera bagoaz, epaileak esan dezake bai egia da, legeak esaten du zuk arreta euskaraz jortzeko eskubidea duzula, baina legeak esateko gaztelania ezagutzeko derrigortasuna daukazula, hortaz, zuk poliziari ulertzen zenion zer agintzen zizun. Zer nahi du hori, zer nahi du horrek, babes gaudela. Gaur egun, hizkuntza ofizialak, Nafarroan eremu batean bakarri gainera, bi hizkuntzak ofizialak diren arren horrek ez du esan nahi estatuz bera dakatenik. Gaztelania koska bat gora dago. Eta horretarako adibidez, hemen konkretuki Nafarroako gobernuak ere zerbait egin beharko luke? Bueno, guke Nafarroako gobernuak, Nafarroako parlamentuak, hemen dakagun arazoa da ofizialtasuna zonifikatuta dagoela. Guk eskatzen dugu, estatuan egin genuen proposamen horretan, eskatzen dugu ofizialtasuna aitortu behar dela lurralde osoan. Nafarroan kasu, euskara, Nafarroa osoan. Aragoin, aragoiera, Asturian, asturiera, badira estatuan beste komunitate batzuk non beraien hizkuntzak ez duten aitortza ofiziala. Hori ere dakagu jasota. Hori ere arautu beharko litzatekeela, lurralde batean berezko hizkuntza bat badago, automatikoki hizkuntza hori ofiziala izan beharko litzatekeela. Beraz, nolabait jartzen dituzue hizkuntza guztiak maila berean? Bai, iruditzen zaigulako berdintasuna egon behar badu horretaren artean, hizkuntza berdintasuna egon behar duela. Bestela berizkeria ari gara jokatzen. Baina gero adibidez, hemengo edo Aragoiko edo Kataluniako egoerak desberdinak dira, ez? Bai, baina eskubidea berdina dira. Kontuzi behar dugu, eskubidea berdina dira herritar guztientzat izan beharko lukete. Alegia gutxiago zarelako ordan eskubide gutxiago aitortu behar zaio. Adibidea jartzearen eta respeto zot gizarte batean arraza batekoa gutxiago badira, ordan eskubide gutxiago aitortu behar zaie? Ez. Eskubide zari gara, ez gara kapritxos. Eta eskubideen parametroetan, ez du azola zenbat herritarrek osatzen duten kolektibo hori. Horregatik, guk ofizialtasuna ez dugu lotzen hiztun kopuruarekin. Ofizialtasuna okatzen dugu oinarrizko eskubideen parametroetan. Eta adibidez, dokumentu hau sortu duzue mehatxuak direla eta bapatean elkartu zarete, ala lehenagotik ja bazenuten ideia? Ez, gu badakagu harremana, harreman handia daukagu, beste erakundetako, beste hizkuntzetako ordezkariekin, kontua da, hartu ginela, kezka sortu zietzeko, nahizue begira hau, zerolako mehatxuak ari diren botatzen meinda berriro, guri badagokigu erantzuta. Zan bezala, ez beraiei erantzutea, badakigu beraiek ez digutela kasurik egingo, are gehiago beraiei erantzuten badiegu, beraien ego handituko da, ez da? Guazen besteen gana. Osa, izilik dauden horien gana, berbenetan, une oro ari zailago etetzen, ez? Esan ez, ezin diegu utzi hauei gobernu hartzen, bestela, hemen gizarteon gizat eta hemen gauza dezagertuko dira, hoiei izaten diegu, benetan, zuek gizarte justuago bat eraikin nahi baduzue, hizkuntzarena agenda kokatu behar duzue. Eta uste duzu, orain mehatxu hauek hasi direla eta
Uste duzu arriskutsua izan daitekela etorkizunari begira, igual herritarrek ere pentsatzea eta jartzea hizkuntza gutxituen aurka edo nola baiteko. Bueno, a ber, hor kontua da, edabide jokatze duten boterea, eta ikusten dutu zenbat gezur zabaltzen duten, hauen arabera badirudi hizkuntza ofiziala den eremuetan, eaen edo Nafarroako iparraldean euskaraz badakizu ez duzura lanik egingo, halako gezurra botatzen dituzte. Zaila da, gezur horien kontra egitea, baina, guri dagokigu gure lurraldeetan gutxienez hori guztiak gezurtatzea. Zalantzari gabe, Espainian nola pentsatzen duten, oso zaila dakago eragitea, esan dakoarengatik, edabide batzuk gune oro ari dielako ideia faltsuak botatzen, guk horrez dugu jokatzen partida hemen. Eta batu zarete, dokumentu hau bidalita gero, elkartu zarete talde politiko? Erasmoa daukagu, aber zer egingo duten, eta guk asmoa daukagu, behin gorteak eratzen direnean, hori ere Madrilen esan genuen, asmoa daukagu Kongresoko presidente berriarekin bilera bat egiteko, eta behin Madrilen talden parlamentarioak osatzen direnean, asmoa daukagu talde parlamentarioekin biltzeko. Hau ez da bakarrik legegintzaldi hasierako kontu bat, iruditzen zaigu, hor den konpromiso batzuk legegintzaldian zehar arraitezkela. Eta etorkizunera begira horrela baduzue beste proiekturik edo beste urratsik emateko? Kasu horretan ez, gure gogora horrek ikusten dugu hori, orain gorteak eratu behar direla, talde parlamentarioak eratu behar dira Madrilen, gukasuma dakagu, harreman ziklo bati hasiera emateko. Eta gero, ikusiko dugu, ze konpromiso duten hartzen, eta konpromiso horiek betetzen dituzten jarraipena noski. Beraz, erantzunaren arabera, ez? Bai, ikusiko dugu, ze erantzuten duten, eta orduan nola jokatu, bai. Eta orain, Nafarroan eman diren euskararen inguruko lege hauekin eta ze iritzi duzu? Nik uste dute ostiralean ikusi genuen Iruñako udalak oso jarrera itxi hartu duela hizkuntza eskubideekiko. Esan da, nolabai 20 urte atzera egin duela, nire ustez 20 urte baino gehiago. Alegia, onartu den ordenantza ez da, duela 20 urte indarrean onartu zena, kezkatzen gaitu, eta nik uste ezbarratu behar dela, hau ez dela bakarrik UPN-eren kontua izan, hemen UPN eta PSN ere, PSN-eren aldekotasuna izan du ordenantza honek, oso larriak izan ziren, nire ustez, bai UPN-eko, bai PSN-eko ordezkariak bota zituztenak, benetan defendatu zuten Iruñan lehen mailako eta bigarren mailako herritarrak daudela. Inolako lotxik gabe hori defendatu zuten. Eta horrek asko kezkatzen gaitu. Gainera, Iruñan hasi da, baina ez dakigu Iruña zute den laborategia, eta bai, bi alderdi horiek eskutik lotuta, berdina egingo ez ote duten Iruñarriko edo Nafarroako beste udal batzuetan. Esan dagoa oso larria da, baina oso larria da benetan oso dekretu atzerakoia delako. Eta horre ere, PSN behin da berri esaten du, beraie beste modu batez jokatzen dutela, parkatuko idazue, baina hezkuntzaren gaian berdin jokatzen duzue eta berdin dizue herritaren arteko horren besteko bereizkeria eragingo dituen, horren besteko bereizkeriak eragingo dituen ordenantza bat onartzea, lotsagarria. Beraz, etorkizunari begira, ikuspuntua nola? Etorkizunari begira da lan handia dakagula. Eta guk, esaten genuen ostiralean, guri honek indarra ematen digu lanean jarraitzeko, ekiteko, hizkuntza komunitate sendo eta trinko bat eraikitzeko, jarraitu beharko dugu euskalgintzatik proiektua garatzen, jarraitu beharko dugu aldarrikatzen, eta jarraitu beharko dugu herritarrei helarazten hemen injustizia bat getatzen ari dela, eta injustiziaren horrean herritarrok posizionatu behar dugula. Eta uste duzu honek, bertan bera uzten duela edo aurreko gobernuan eman ziren aldaketak? Asuma hori da, nik uste asuma hori, Iruñako delaren asuma hori dela, eta horregatik gainera prozedura nolakoa izan den, alegia erreforma espres izan da. Zan nahi dute, 3 egun lehenago ez genekien udal batzarra egongo zenik. Alegia oso modu kutrean egin du Iruñako udalak ez, ze honek, desadostasunak badaude, zalantzari gabe, baina modu pausatuago batean egin dezakezu ordenantzaren hausnarketa. Hizkuntza den behatokiak ekarpen zuzenak egin zizkion, bat berare ez da onartu, baina inkluso hausnarketa berare ez da onartu, orduan, udal batzar batek hausnarketa berare ukatzen badu,
pues hori pixka diktatoriala dela esan beharko genuke. Ohituta gaude, halako jokatzeko moduetara, hortaz esan dakoa, pues, guk bat egon da beste egon da, guk beti jarretuko dugu lanean. Aldera lankidetzan, bestela, guk jarretuko dugu eraikitzen, jarretuko dugu agerian usten, Iruñako udalak onartu duen araudia dela, herritarrak bereizteko araudi bat. Eta, adibidez, pertsona partikular batek zer egin dezake hizkuntza eskubidearen alde? Pues, hizkuntza eskubidea horratzen zaionean, salatu. Badago behatokia, udala bera, naiz eta legeak ez aitortu eskubide hori. Kexa jarri, jakinarazi, bere ustez eskubideak urratzen ari zaizkiola. Osa, nik uste dut, bereiek ere ikusi behar dute, herritarrak ez daudela konforme. Eta uste duzu hori ez dela egiten? Egiten da, baina indar handiago egin beharko dugu, zalantzari gabe, egiten da. Nik uste dut, ezin dugu jarri herritarren bizkarrean lan guztia. Baina egia da, Nafarroan herritarroi asko tokatzen zaigula egitea. Ez dakit horrela zerbait gehiago gehitu nahi duzun? Ez, hori, argi dago, oain garai ilunak etorriko direla, beste da beste, Iruñako udalean, baina, guke betiko moduan, aurrekoan porrotzek esaten zuen, pentsatu sentituekin, eta geuk ere apur bat filosofia horrekin jarraituko dugula. Osongi, mila esker. Zuei, plazera izan da. Eta segilanean. Hurrengo arte. Orain, Aitor Agirrezabal dugu gurekin eta Tortxurrokari buruz hitz egitera etorri da. Kaixo, Aitor? Egunon, bai. Zer moduz? Ongi. Azken hilabetean sartuta, azken prestaketekin, baina gogoz eta ongi da dena. Gutxi gora bera kontrolpean guztia? Bueno, bai, ez zango dizut ez, beti daude lanak, beti saiatzen gara gero eta lehenago dena prest izaten, baina hala ere urtero azken momentuko lanak egongo dira, baina gutxi gora bera. Azkenean urte asko daramagu Tortxurrok antolatzen, jendea lehendabiziko Tortxurroketik antolakuntzan dabilena eta jende horrek hasi begiak itxita antolatu dezake jaialdia. Zenbat garren edizioa da, urtengo? 23. edizioa, 20 urte dira, justo aurten beteko dira 20 urte, 89. garren urtean antolatu zelako lehena, baina azkenean 10 garrena, 15 garrena eta 20 garrena uda partean antolatu ziren, beraz, 23 edizio dira 20 urtetan. Eta urte hauetan asko aldatu da? Beno, bai, aldatu da, lehendabiziko edizioa hemen ondoan Berriozarko frontoian antolatu zen, helburu berdinarekin, gogo berdinekin, baino asko antolakuntza txikiagoa zen, publikoa edo aforoa ere txikiagoa zen, eta urteetan handitzen joan gara, eta azkenan beharren arabera ere egokitzen, eta orain uste dugu nahiko eskaintza potentea daukagula. Eta sarrera guztiak jada salduta daude, Hori da, urtengoa izan da pasada bat, etzen 3 astetara iritsi, internet bidez jarri genituen, pare bat astez bakarrik internet bidez eskura zitezken, eta behin fisikoak kalera aterata 4-5 egunetan agortu ziren, hori ikusgarria da. Gaizki horitzen ari gara azken urteetan, urtero amaitzen direlako, baina amaitzen ziren abenduan zehar, jaialdia baino 2-4 aste lehenago, aurten jaialdia bera baino 2 hilabete. Beraz, geroz eta jende gehiago, Hori dirudi, eta hori azkenan guretzako oso garrantzitsua da, gero eta jende gehiago atortxurekin bat egitea, gero eta jende gehiagok gure mezuarekin bat egitea, eta azkenan hori delako Tortxurroken helburua, euskal presoi eslari eta deportatuei eta batez ere haien senidei elkartasun mezu bat helarazi eta gero eta gehiago baldin bagara, mezu hori gero eta indartsuagoa izango da. Eta badakizu zenbat pertsona egongo diren guztira, esan nahi dut zenbat sarrera saldu diren, eta gero zenbat pertsona ibiliko diren ere lanean edo antolatzen, nolabait? Jakin bai, baina hori ematen ez dugun datu bat da, azkenean esan dezakegu milaka pertsona direla. Eta antolakuntzan gutxi gora bera kalkulatzen dugu 700 bat lagun ibiltzen garela, urtean zehar lanean, muntaia egunean bertan izaten da azkenean kopuru handiena, larun bat horretan, eta gero baita ere behin egun hori pasata
garbiketa eta desmontaia lanetan, gutxi gora bera, guztien artean 700 lagun inguru edo kalkulatzen dugu ibiliko garela. Beraz, lehenengo ediziotik, geroz eta jende gehiago, antolatzen ere gehiago, musika talde gehiago ere suposatzen dut, baina azken finean zuen mezua edo helburua jarraitzen du berdina izaten. Hori da, tamalez alde batetik atortxu azken urteetan indartsu dagoela, aipatu duzun bezala sarrera guztiak agortzen direla, gure mezua gero eta gehiago entzuten dela, gero eta jende gehiago ezagutzen gaitu, baina tamalez hori da egoera aldatu ez izanaren ondorio. Hau jaio zen dispertsio politika salatzeko eta dispertsio politika hori pairatzen duten senidei bultza bat emateko, laguntza emateko. Eta tamalez ikusten dugu, hogei urte beranduago, egorak igual jarraitzen duela, egia da, azken urteetan preso kopurua murrizten ari dela, baina oraindik ere gaur egun 257 euskal preso politiko daude eta 10 errefuxiatu eta deportatu daude, beraz, oraindik ere asko dira, guk beti dugu bat bakarra ere gehiegi litzatekela. Orduan alde horretatik egoera aldatu, oraindik ere baditugu presoak Algecirasen, badaude Valentzian, badaude Galizian, eta astebururo badaude familia asko, ehunka edo milaka kilometro egin behar dituztenak 40 minutuko bisita bat egiteko, eta alde horretatik egoera aldatu eta tamalez atortxurrok antolatzen jarraitzea ezinbestekoa da. Eta uste duzu jendea urtetik urtera kontzientziatuago dagoela edo? Ze, jende gehiago, esan bezala, geroz eta jende gehiago doa, uste duzu jendea kontzientziatuta dagoela kausa horrekin? Nik uste, askotan dugu atortxu oasi bat edo ere badela, Euskal Herrian gaur egun gauzak antolatzea gero eta zailagoa da, eta auzolanaren bitartez aurrera ateratzea gero eta zailagoa da, eta guk esan dugun bezala, kasi 700 pertsona jartzen ditugu auzolanean helburu honegatik, beraz, nik uste esan dezakegula baietz kontzientzia argi bat dagoela, eta nik uste presoen gaian Nafarroa eta Euskal Herri mailan badagoela adostasun bat, gai honekin amaitu behar dela, dispertsioarekin amaitu behar dela. Eta alde horretatik bai uste dugu publikora datorrena eta ere badakiela nora datorren eta alde horretatik kontzientzia edo nik uste zabaltzen gure aletxoa edo jarri dugula. Eta uste duzu jendea gehiago doala festa delako esan nahi dut. Gero egiten dira beste ekitaldi batzuk ere dispertsioaren aurka eta igual ez doain beste jendek hartzen. Noski, nik uste hor elementu ezberdinak batzen direla, nik uste publikoaren parte bat badoala atortxurrok delako, bere helburuak dituelako, bere elkartasuna adierazteko, azkenean edozein talde joan da ere, edozein kartelatera eta ere joango den jendea badago eta hori urtez urte ikusten du. Baina gero noski baduka bere partea ere parrandarena, festarena, azkenean nik uste bihurtu dela ere, urte amaierako Iruña edo Iruñerriko festa nagusietako bat, eta horrek ere azkenan erakartzen du jendea, ezin dugu dukatu guk bi parte horiek uztartzen ditugu, elkartasuna eta konpromiso hori alde batetik, baina baita ere festa edo parranda. Eta aurtengo edizioak izango du desberdintasunen bat aurreko urtekoekin konparatuz? Bai, esaten genuen bezala, azken urteetan sarrerak agortzen zirela ikusita, pentsatu genuen ahalegin berezi bat egin behar genuela, eta eskaintza handiagoa izango da, eskaintza handiagoa alde batetik talde gehiago egongo dira eta talde gehiago sartzeko gune berri bat irekiko dugu, orain arte karpa handi bat baldin bazen gune bakarra, orain karpa hori mantenduko dugu, baina egongo da alboan konektatuta beste karpa bat eta 2 eszenatoki beharrean 3 eszenatoki izatera pasako gara. Hala ere ikusi dugu ez dela nahikoa eta segituan amaitu direla sarrak, beraz guk lanean jarraitu beharko dugu, tamalez hurrengo urtei begira atortxurrok antolatzen jarraitu behar baldin badugu,
eskaintza hori handitzeko eta inorez geratzeko sarrerari gabe, zen guretzako beti oso polita da esatea, sarrerak agortu dituzue, baina guretzako garrantzitsuena litzateke inorez geratzea atortxura joan nahian eta ezin dena joan, azkenan ditugun helburuekin gustatuko litzaigu guke nahi duen mundu guztia atortxura joatea. Eta hala ere norbait sarrerarik gabe gelditu badago moduren bat aportazio bat egiteko? Bueno, aportazioa betiago ez, baina gure helburuekin auzo eta herrietan beti egoten dira presoen eta senideen aldeko ekimenak eta beraz hortik ere aportazioa egin daiteke esan nahi dut. Atortxua azkenean aportazio hori egiteko modu bat da, baina herri honetan milaka modu daude aportazio horiek egiteko azkenean. Atortxu bilakatu da zerbait handia, baina beti antolatzen dira auzoetan, herrietan, gauza txikiak eta horiek ere oso garrantzitsuak dira. Beraz, aportazio egin nahi baldin bada, ez bakarrik atortxun pentsatu, baizik eta beste mugimendu askotan ere egin daiteke. Eta aurtengo edizioan, zein musika taldek hartuko dute parte badakizu? Beno, baitugu 18 talde eta segure baten bat aztuko zaidala 18etatik, baina nik uste beti saiatzen garela pixkat kartela anitza egiten, edo behintzat gustuan hitzetarako kartela egiten, eta alde horretatik baitugu Roten bezalako taldea, Kaleko Urrangak, Ieskide, urte batzuk eta gero eszenatokiera atortxun itzuliko dena. Baditugu Gatibu, Zutagar bezalako talde urteetan Euskal Herri mailan izen bat dutenak, ez? Azkenean, gero aurten gune berri horretan ere saiatu gara beste musika mota batzuk sartzen, ez? Eta horri biliko dira Xabi Bandini, biliko da Koban, Nogen, nik uste pixkat denetarik, ez? Eta gero, azkenean parranda giroan inoiz utxik egiten ez den Zopilotes bezalako talde bat, orain kriston arrakasta izaten ari den ETS ere adibidez izango dugu Atortxu Rocken, gero Mallorcatik ere ekarriko dugu Oide Arrase taldea, hauek ere duela 10 urte jo zituzten kontzertu batzu, baina berez 20 urte ia daramatzate eszenatokietatik kanpo. Beraz pixkat denetarik, saiatzen gara beti, esaten dugun bezala, gure helburua da jende asko erakartzea eta horretarako gustu edo musika estilo desberdinetako taldeak erakartzen saiatzen gara. Eta taldeak orokorrean, nahi dute atortxun parte hartu, jasotzen dituzu ez dakit, jendeak kolaboratu nahi du nolabait? Hori guretzako izugarria da, ez? Azkenan beti ibiltzen gara korreoak jasotzen, taldeenak, eta gero ere gu joaten garenean ere taldeen gana Atortxu Rocken jotzeko. Beti edo ia beti jarrerak oso onak dira, ez? Ulertzen dute zer gaur egun ia gehienek ezagutzen dute zer den atortxu, zergatik egiten den atortxu, eta beren aletxoa jartzeko modua da, ez? Gure holtzara igotzea. Eta ez dakitenean zer den atortxu, igual nazioartera ia zaibidez Suediako talde bat izan genuen, The Baboon Show, azaltzen zaie, eta ere, horretan ere saiatzen gara, ez, gure mezua ahalik eta gehien zabaltzen, eta halako kasuetan ere ia beti erantzunak oso positiboak dira. Eta joaten den jendea, publiko bezala edo atortxura, ere nongoa izaten da, gehien bat hemengoa, ala hurbiltzen da ere kanpoko jendea? Gehien bat Nafarra gehien bat, baina Euskal Herriko beste zonaldetatik ere urtero iristen zaigu jende pila bat, eta urtero izaten dugu jendea, herrialde katalanetatik ere iristen da jende asko, eta estatuko beste puntuetatik ere ikusten dugu azkenen sare sozialetatik idazten digute, beti dago Madrildik edo Gaztelako beste puntu batzuetatik, edo Galizatik datorren jendea, eta hori ere guretzako garrantzitsua da. Azkenean iruditzen zaigu gai hau oso gurea dela, baina garrantzitsua da hemendik gure mugetatik kanpo ere jendea kontziente izatea zein den hemen presoen eta hien senideen egoera. Eta adibidez, politikarien aldetik edo ere entzuten dute zuen mezua. Azken finean politika hauek egiten dituzten pertsonak haiek dira, ez?
Beno, suposatzen dugu baietz, ez? Eta hori da gure helburua. Egia esan ez dugu kontaktu zuzenik mantentzen alderdi politikoekin, baina suposatzen dugu baietz. Azkenean Nafarroan urtero antolatzen den musika jaialdirik handiena da Atortxurrok, eta nahita ez entzun nahi ez izan, entzun behar gaituzte, hori herri daukagu, ez? Azkenean milaka pertsona batzen gara urtero, eta hori estaltzea gaur egun oso zaila da. Eta horretarako ere jendeak ere laguntzen du, horretarako gaur egun daude sare sozialak, daude gure hedabide propioak, ez? Lehen askoz errazagoa zen entzun nahi detzen nuen mezua estaltzea, baina gaur egun nik uste gure mezua estaltzea ezinezkoa dela. Eta uste duzu dispertsio politika honen amaiera gertuago dagoela? Nik beti diot baietz, eta horregatik lan egiten dugu, ez? Konbentzituta gaudelako honekin amaitu egin behar dela. Euskal Herriko egoera politikoa aldatu egin da, azkenengo 7-8 urtetan, eta aldiz ez dugu ikusi aldaketa bat, ez? Dispertsio politikaren inguruan. Adibidez, estatu frantsesean bai eman da gerturaketa bat, ez? Presoak Euskal Herria gerturatzen ari dira, baino Espainiar estatuan ez. Hala ere uste dugu hau konpondu beharreko gai bat dela egunen batean, norbaitek hartu beharko dio eta jarri beharko dio konponbide bat. Ez daukalako inongo zentzurik, nik uste inoiz ez duela zentzurik izan, baina inoiz baino gutxiago gaur egungo egoera politikoan, bai Euskal Herri mailan, bai Estatu mailan, euskal preso politikoen dispertsioak ez dauka ez buru esanka. Eta urtengo Atortxuaren leloa, maitasunaren... Hemen daramat. Kamiseta maitasunaren apologia. Hori da ez, esaten nuen bezala, gure ustez hau konpondu beharreko gai bat da. Eta konpondu beharrean ikusten duguna da azken urteetan kasi atzera pausoak emanarazten dizkigutela, ez? Eta atzera pauso horietako bat da presoei, senideei, lagunei, herritik kanpo urte pila eman dituzten guzti horiei, maitasuna adieraztea kasi debekatu egiten digutela, ez? Harrera bat egiterakoan, hori igual izaten da ikusgarriena, baina debekatzen dituzte ez dakit nongo jaietako txokolatada bat, bertso afari bat, azkenean edozein maitasun keinuk min ematen die eta hori debekatzen saiatzen dira. Horren aurrean guk esan dugu, ez baduzuen nahi maitasun keinurik guk maitasun keinu erraldoi bat emango dizugu, ez? Gazteleraz ez arten bezala, sino que taza y media, hori izango da, ez? Aurtengo Atortxurrok kriston maitasun erakustaldia eta hortik pixkat maitasunaren apologia, ez? Guk aurten aldarrikatuko duguna da hori gure lagunei, gure senideei maitasuna adierazteko eskubide hori. Eta heltzen zaie maitasun hori? Bai. Nik azkenean lan handia da urtero Atortxurrok antolatzea, baina merezi du. Ordainduta geratzen da, goratzen Atortxuren antolakuntzan hasi nintzen, ez dakit izango zen lehendabiziko urtea edo bigarrena, han Atarrabian geundela lanean, gerturatu zitzaidala emakume heldu bat ezagutzen ez nuena, eskerrak ematera, eta bazen preso baten ama. Nik uste horrekin ez ordainduta geratzen dela, ez? Azkenean ikusten duzunean zure lanak balio duela eta haiek eskertzen dutela, guretzako ahalegin guztiak ordainduta geratzen dira noski. Beraz, abenduaren 28an aurten maitasunaren apologia, ez? Hori da. Atarrabian. Hori da, maitasunaren apologia erraldoi bat, denon artean hori. Mezu potente bat bidaltzen dugu, parrandan zoaztenak parranda handi bat botatzen duzuen, lanera goazenak lanon bat egiten dugun, eta guztien artean jaialdi bikain bat ateratzen dugun aurrera, eta lortzen dugun karparen paretetik aretago mezu helaraztea, espetxean daudenei, deserrian daudenei, eta zuk esan duzun bezala, politikari ere iristen zaien, hau behingoz konpondu egin behar dela.
Eta ez ospatzeko hurrengo urtean berriz. Hori da litzateke, ez? Hori da gure helburua, urteroko helburua, ez? Beti esaten dugu ea behingoz azkena den. Bestela, baina beti ere diogu, ea behingoz hurrengo urteko azkena den, baina azkena ez baldin bada hurrengo urtean gu indartsu egongo garela eta hemen egongo garela azkena etxera ekarri arte. Mila esker, Aitor. Mila esker, zuri. Eta ea guztia ondo doan 28an. Seguro bai. Mila esker. Mila esker. Errepasatu dezagun orain aste honetako agenda. Gaur arratsaldeko 7etan plazaran Bernardo Atxagak bere azken liburua aurkeztuko du. Horretaz gain, 7:30etan Kondestableko Zibiboxean poesia errezitaldi musikatua egongo da Itxaro Borda eta Jeremi Garaten eskutik. Gainera, gaur eta bihar Nupeko Euskararen astearen barne ekintza desberdinak daude antolatuta. Bihar, arratsaldeko 7:30etan dantzaldi klandestinoa egingo da geltokin. 7:30etan ikastarotxoa izango da eta 8:30etan dantzaldia. Horretaz gain, zentralen Mikel Urdangarinen kontzertua egongo da. Larunbatean, bestalde, etxerik txikiena aurrentzako antzerkia egongo da euskaraz Iturramako Zibiboxean. Saio bat goizeko 12etan eta beste bat arratsaldeko 6etan. Orain, eta saioa bukatzeko, arratsalde honetan Herriko Tabernan Fisis vs Nomok taldeak kontzertua eskainiko duenez, beraien bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Egin ezinik konpromezuari eutsiz irudiona emanez ala ere irrifarrakin topo egin gabe sentsazio egi bihurtu barik orain ohartzen naizen bat galduta dauden zer esango duten pentsatzen duzu lehenbizi ez zaitezkezka burukeriokin klandestinoki ikusten garenez ni hor nau zuregana hurbilduko naiz beti azken berriak kontatzeko ies egin ezinik ditugun arazoak biok konpon ditzagun aldatzeko orain arte izandako jarrera errespetatu beti egingo dugu gure baloreak ezin dira aldatu zer esango duten pentsatzen duzu lehenbizi ez zaitezkezka burukeriokin klandestinoki ikusten garenez ni hor nau kasu